Ongi etorri EASO Politeknikoko goi-mailako fabrikazio mekanikoko produkzioa programatzeko goi-mailako teknikaria ziklora. Ziklo honek lan hauetarako gaituko zaitu. Metalak lantzeko makinen operadoreen arduraduna, CNC-ko programatzailea, CAM teknikaria, metrologia teknikaria, produkzioaren programatzailea, fabrikazio mekanikoko sistema automatizatuen programatzailea. Erronka bidezko metodologia kolaboratiboetan aintzindari gara eta eskarmentu handiko irakasle talde finkoa daukagu. Zikloan irakasten diren edukiak praktikoak dira, baina badute euren ezinbesteko osagai teorikoa ere. Piezen fabrikazio prozesua definitzeko planoak irakurtzen eta marrazten ikasiko duzu. Horretarako, interpretazio grafikoa ikasiko duzu. Prozesuen definizioa landuko duzu. Tailerreko makinak erabiltzen ikasiko duzu. Tailer konbentzionaletan, ordenagailuz kontrolatutako makinetan. Piezak neurtzen ikasiko duzu. Makinen sistema auxiliarrak diseinatzen ere ikasiko duzu. Ziklo honetan laneratzea oso altua da. Praktikak edo prestakuntza duala egin duzun enpresan lanean geratzeko aukera handia izango duzu. Zikloa amaituta zure ikasketekin jarraitu nahi baduzu, beste goi-mailako ziklo bat egin dezakezu. Hala nola, fabrikazio mekanikoko diseinuko goi-mailako teknikaria zikloa gure ikastetxean bertan edo unibertsitatera joan ikasketa teknikoak egitera. Zehaztasun handiko piezak fabrikatzen eta neurtzen ikasiko duzu. Lehendabizi modu konbentzionalean, makinak eskuz maneiatuz. Eta gero modu digitalean, CNC eta CAM tresna digitalak erabiliz. Lana txukun egitea gustatzen bazaizu eta mekanika mundua gustukoa baduzu, ofizio hauxe da zure lanbidea.